Jorge Oteizaren heriotzaren 10. urteurrena dela eta Oteizaren astea antolatu dute aldatzen laguntzen antzerki taldeak eta Doka kafeantzokiak. Apirilaren 8-tik 11-ra Oteizaren inguruko jardunaldi bereziak izango dira Donostiako kafeantzokian. Jardunaldien helburu nagusia Oteizaren sentitzeko era eta pentsamenduak ezagutaraztea izango da artistak euskal kulturari, politikari, arteari eta beste hainbat arlotan egindako ekarpenak gogora ekarriz. Gure ideia nagusia da Oteizaren pentsamenduak eta sentimenduak jendeari zeintzuk diren adierazi eta Oteiza zituen pentsarak nola gaur egun eta gaur bizi garen egoeran oraindik garrantzizkoa direla eta oraindik guregan ere asko influitu dezaketela, ez? Honela, apirilaren 8an Kukai dantza taldeak eta txantxakak egindako Oteizari biraka ikuskizunaren DVD-a eskainiko dute. Egun bat beranduago, apirilaren 9an Jon Intxaustegik egindako Oteizaren ibilbide artistiko eta pentsaerari buruzko dokumentala izango da ikusgai. Apirilaren 10an Emilio Varela Frojan arkitektoak Oteizaren inguruko hitzaldi bat emango du eta Jesus Mari Palaziosen Kasa Bazia aurmetraia ikusteko aukera izango da. Eta azkenik, apirilaren 11an bertso saio berezia izango da. Piskat Oteizaren inguruan eta Andoni Gaina Maialen Lujanbio, Jon eta lauk jardungo gara bertan. Jonek eta biok ingo dugu piskat gaiak eta egoerak situatuko ditugu, berantzerki bidez eta ni testu prosa bidez. Ekimen horiek guztiak Doka kafeantzokian izango dira eta sarrera debaldekoa, osteguneko bertso saiorena ez ezik. Ostegunekorako sarrerak Dokan bertan eskuratu ahal izango dira ordu erdi lehenago 5 euroren truke. Jorge Oteiza artista handia gertutik ezagutzeko aukera aparta izango da beraz, datorren astelehenetik aurrera Donostiako kafeantzokian. Esarte, en euskera, en vascuence es trampa.